Aupa izan naz, hemen nau gazteako jakitunetan, eta etorri naz ekiz eta besteak destripatzera. Ni hasiko naz kontatzen, eta gero, Jon Fer dala hemengo jangoikue, berak egingo dau magia, bai? Zuek ulertzeko. Kontu da, ni jundan 2 urtietan topau nintzela nahiko triste. Nik uste nekiek erun ninule leku hortara, baina, hasi nintzen konturatzen, zau esela gauza batzuk, txikixek zienak, ez da ikutzen ninutelak, eta pizten zala gauza asko. Astoratzen nitzela, haundiegi, gertatu zen gauza txiki horregatik. Eta esan nagen, guazen begiratzera zer da behien pasatzen hor. Kontu da, nik uste da nodeko guzela momentu traumatiko batzuk, igual batzuk ez, baina kontua momentu traumatikoak dira nodoak moduen, ezta? Eta berez dauz lotute, kalibre berekoak baldin badie, gai, tematika berdinekoak baldin badie. Eta konturatu nintzen, bat gertatzen bazan txikitxo bat gaur egun zeo zer, pizten zala erenzuge guztia. Eta justemen, ezaguna egin hasi nintzeneko gaixek dio, orduen 2015-2016tik gaur egun arte pizten ziela nodo guztixek, ezta? Eta orduan niretzako astoramendua zan oso handixe. Eta konturatu nintzen, inteligentia guazala, nodo horiek pixkat desensibilizatzea, eta gaur egun pasatzen den zeo zerk ez piztea 8 urteko bagaje bat. Ez nazona matematiketan ez dakizen bat urte pasabien. Más o menos. Bizitatu nituen momentu traumatiko danak, eta orduan topau nituen momentu pila bat. Topau nintzen momentu batzukin, niretzako dela kantu hau hortik jaixo zala, dala sentidu nintzelak, edo humilatuak, edo bakartua, edo baztertua, seinalatua. Eta nik uste sentiduko dela nahiko identifikatua seinalaketa edo bazterketa edo zein sufridu dauena bai eskolan, bai lanien, bai publikoan, bai pribatuan, bai saretan, bai dana dalakue. Eta hortik hasi nintzen, urteak pasa ditut zuri begira eragin zenidan krisiaren arira, azkenien minak kriston arretapilu deitzen dago, ezta? Eta min eman dozun horrek, eta zirkunstantziala da ixe beti, baina min emoten dutun horri begira pasatzen duzu kriston denpora pilu, Eta niri pasau jatan, sentitzen nintzela pixkat errudun, ez eitiarren kontra. Igual, mindu ninuten momentuetan edo iraindu ninuten momentuetan ez eitiarren kontran zaunka. Eta gerora konturatu naz, kontra erasorik onena, dala autodefensa. Eta horregaitik da, niretzako ekizta bestea garrantzitsu edalako suntxitu nazazu albazu, baina nik erreinu bat daukatera ikitazu gandik salbu, ez? Eta erreinuan jende asko bizi da eta bizira ungo du. Eta orduan pixkat horregaitik da niretzako rollo hau. Eta bai ikaste hori batzutan pentsatzen dugula kontra eraso bat egiten ez baldin badozu ezabizela zure burua babesten, baina berez ez, berez zure buruari sortezun bakarra da zure burua zaintzie. Eta horregaitik niretzako garrantzitsu esan, hasi berri isilik elitu nintzen, irainetan igerian ala beharrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez, ez? Ze ez da hor sartzearen asuntua, sino que zuk zure burua nun jartzezun da defendatzie. Nun noi. Gero beste zati bat da, esateotela, botere urridunak edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak olioz bete. Eta niretzako horrek esan nahi dauena da, bizitzan izen algarela inbeste gauza. Dano edekoguz figuratiboki bi esku. Berez, erabili aldo zuzenak zu nahi dozun gauza guztietarako. Eta jende batzuk aukeratzen da erabiltzie ez laguntzeko, ez? Eta orduan, olioz bete, niretzako figuratiboki da laguntzera noa, ez? Bi esku dauzkat, eskaintzen dizkizun dire bi eskuak, baina olioz beteta da orduan txirrizte ingo dozu, ez? Eta, pentsatzen dut, aukeratu aldozun gauza guztietatik, aukeratu izetik jatorra, ez? Hori da, nik ateratzen dutena hortik. Orduan niretzako garrantzitsuena da hori fortifikazio bat eraikitzea, ez? Fortifikazio bat eraikitzie zure burua egoteko ondo. Azken hori dela zure buruari sortuzun bakarra, autojustizia hori egiti, ez? Niretzako izen da bastante sendagarria, alizeti esan, eta amorrua ateratzie, porque minak amorru asko moten da, eta amorrua atera indi da. Eta min emoten dutzuen momentu horietan nik uste oso bakarrik sentitzen zarela. Ni oso bakarrik sentitu nintzen bebai momentu jakin horietan. Eta nik uste jende asko gongo dela identifikatute, ze bakoitzak dekoz bere ekizta besteak, ez? Bakoitzak deko bere zerrenda luze hori momentu luze pilo batena. Eta hori nahi ban esan, suntxitu nazazu albazu, erreinu bat daukatera ikita, zugandik salbu, baina gero da, erreinuan jende asko bizi da, bizira ungo du. Eta niretzako hori da, ez? Sentitzen zarela bakarrik momentu hortan, baina ez gauz bakarrik eta pilo bat jende gara elkarrekin gauzenak. Eta, hoxe, babies, ez gaudela bakarrik.
Bueno, hau izen da dana, espero dut interesanti iruditu izena, eta ikusita entzun aldo zuek ez da besteak plataforma digital danetan, así que gozatu, dantzatu eta abestu eta sendatu. Zure musika